Mila esker, Edurne. Lotxatuta hitz egingo dizuet, ni ez behin naiz aditua hitz egingo dudan inongo gaietan, eta nire aurrekoak entzun ondoren, nik egingo dudana izango da errepikatu jasotakoa. Orduan, esan bezala, aditu ez naiz, eta ditugun datuak nolabait zuekin partekatu nahi nituzke. Hasteko oso garbi utzi behar dugu, eta nik usteet nire aurretik hitz egin duten adituk halaxe utzi dutela, Tolosa da EAen uholde arriskua duen ingurune garrantzitsuenetakoa. Orduan hori kontuan hartuta, ura agentziak urteak daramatza uholden kontrako neurriak hartzen, eta Tolosaren kasua aztertu zuen, aztertu du sakonki, eta ez bakarrik txostenetan jasotakoa, txostenetan ere hala jasotzen du, baino baita ere aztertu ditu beste neurri batzuk, eta hemen aipatu da, Iñakik aipatu du lurraldean eragin behar dela, eta garbi dago lehentasunezkoa dela lurraldean eragitea, baino guretzat lurraldean eragitea ez da uneko soluzioa guk urgentzia dugulako. Eta orduan interbentzioa azkarrago izan behar du, baina horrek ez du kentzen noski lurraldean beste baso politika bat, ibaira begira dauden malda soiloiek landatu behar dira, lortu behar dugu ura lurra xurgatu dezan eta ez dadin horren azkar ibaien ibilgura joan dadin, ez? Orduan, ur agentziak aztertu du Tolosan gora urlamina zabaltzearen aukera. Urlamina zabaltzearen aukera, Arturok aipatu duen Amazonasen, edo Nilo ibaiean eskolan ikasten gendun bezala, ez? Urak ibar osoa hartzen zuela, eta horregatik zian horren lur emankorrak hori ibaia oso humanizatua dago, eta oso kanalizatua toki askotan, orduan egin dituzten azterketetan oso zaila da ibaian gora urlamina hori zabaltzea, nolabait ur hori ez dadin horren volumen handian eta horren azkar iristadin Tolosara. Herrian bertan, aztertu dute zubia bota beharren baipasak egitea. Baipasa zer da? Itxututa daun hodi bati alboko saihesbide bat egitea. Adibidez izango litzake, zubi berriaren aurretik, zulo bat egitea, ibaiak aukera izan dezan beste bide bat hartzeko. Hori ere aztertu dute, eta ez dute bidegarritzat jotzen. Enaiz luzatuko honetan, zen ikuste bai askoak eta bai Arturok nahiko argi hitz egin dute dragatzeaz eta ibai bazterreko landareriak garbitzeaz, nik irakurri dudan guztia esaten du irabaz daiteken gaitasun hidraulikoa oso txikia dela eta oso epe motzekoa. Azken finen, urrengo uraldiak sedimentu horiek ekarriko ditu eta bai meandron formangatik edo bilatzen ditu oztopongatik berriz ere sedimentatuko da ibaiaren oinan, eta gero ibai bazterreko landareriak Arturok adierazi digun bezala garrantzia handia du ingurumenarentzat, eta uraldietan uholde arriskua handia dagoenean abiadura moteltzen du eta nolabait mesede egiten du babes horretan. Eta ez du pentsatzen dugun edo logikak pentsatzera eman zezaken halako gaitasun hidraulikoan halako galera suposatzen. Nahiarak jarri ditu irudi hauek, baino gustatuko litzaiake irudi hauek pixka bat azaltzea zer esan nahi duten. Hemen hitz egin dugu itzulera denboraz edo errepikatze denbora. Errepikatze denbora urtetan neurtzen da, eta da gertakari natural bat hainbat denboran zenbat aldiz gerta daiteken gutxi gora bera. Hau da, zenbat denboratik behin itxaron genezaken
neurri zehatz bateko gertakaria. Orduan, gorriz ikusten dezue dala Oria ibaiaren ibilgua, eta hori da 10 urtetako errepikatze denbora. Hau da, gaur egun Tolosaren egoera. Ez errikutu gabe ditugun zubiekin. Orduan ikusten dugu, printzipioz, 10 urteko epealdi horretan, urra honditan ere, etzan irtengo ibaia bere ibilgutik. 100 urtetako errepikatze denboran berriz, ikusten dezue, herriaren zati haundik hartuko lituzkela uholde horrek, eta, horiz eta gorriz markatuta dagoen guztia hartuko luke. Eta 500 urteko errepikatze denboran berriz, Baia Ibar osoa, Aran osoa hartuko luke. Hoi da gutxi gora bera, uste ulertzen dela. 10 urteetako nolabait arrisku gutxi dugu, baino 100 urtera arriskua oso altua da. Ura agentziak planteatzen dituen neurriekin, neurri nagusia zubi berria aldatzea, horrerako gerrituko litzake. 10 urtetarako errepikatze denboran ikusten dezuen bezala, ibaietzan bere ibilgutik areterako, baino asko aldatzen da 100 urteko errepikatze denboraren irudia. Ikusten dezuen bezala, irtengo litzake berazubi inguruan eta oso toki puntualetan. Orduan, 100 urtetako errepikatze denboran, babesa nik uste oso handia dela. Eta 500 urteko errepikatze denboran berriz, apenas aldatzen da. Antzekoa izango litzake, sortutako uholdea. Ura agentziak lanketa eta azterketa sakonak egin ditu, eta hau zintzalikatzen dugunen baita ere jarriko ditugu loturak, norbaitek azterketa osoak begiratzeko gaitasuna eta interesa izango balu. Baina hau da, bertan azaltzen den grafiketako bat, eta nik uste oso esanguratsua dela. Esan bezala, Tolosa da EAen uholde arrisku handiko eremuan, hoi definituta da, eta gu gaude uholde arrisku eremuan dauden zonalden artean, eta hoien artean gugea arrisku handinetakoa daukaguna. Baina era beren, planteatzen dien interventziok, duten kostongatik, hemen aipatzen dian inbertsiok gutxi gora bera 5 milioi eurokoak dira, eta eragiten dioten populazioa aintzat hartuta, 10.000 biztanlei gutxi gora bera eragingo lioke, ikus dezakezue Tolosa nun dagoen. Da, inbertsioa eta eragiten dion pertsonako eragin indize altuena duen herria. Orduan nik uste horrek adierazten du ondo inbertitutako dirua litzakela. Eta ja pasatuta pixka bat nun gauden, 2023ko otsailean zubia ordezkatu behartzala adierazi zitzaigunen, dagoeneko zubi honen proiektua egina zegoen eta egina dago. Proiektua goitik bere egina dago, hau da. Honekin aurrea jarraitu nahiko bagenu, ura agentziak obrak lizitatu beharko lituzke eta obra hasi. Ikusten dezuen olako zubia dan, bao bakarrekoa, plataforma bakarrekoa, zutaberik ez du, eta orduan plataformari euste alizateko, horrelako arkua planteatzen du. Erdian 5 metroko altuera izango luke. Eta hortaz gain, planteatzen du ura agentziak zubi berritik zerkausiraino doan baranda, ezkerreko baranda, 80 zentimetrotan, edo nizuke esango ez da, 80 zentimetrotan altxatzea eta nolabait babesa ematea ez iotzeko. Eta horrekin, Nafarroko zubiak egin zezaken frenoa, behaien kalkulon arabera, nolabait konpentsatuko litzateke. Eta hau izango zen, nola geldituko litzake, goiko irudia da gaur egun baranda duen itxura, eta beko izango litzake, ondoren geldituko litzatekena. Eta ondoren baita ere, bai aipatzen dituzten batokietan,
jarri eta kentzeko estrukturak ere jartzeko. Pasaian, azkeneko marea bizietan horrelakoa jarri zituzten, eta lortu zuten marea gelditzea 80 zentimetro gorago iota ere. Normalen Pasaia urez betetzen da, eta neurri horrekin hori lortu zuten. Bueno, ez dizuet errepikatuko, hau jarritakoa da, 100 urtoko errepikatzen boran, apenas etzan ibaiaren ibilgutik irtengo. Eta esan bezala, 2023ko martxoan, Tolosako udalak ura agentziari eskatu zion ikusita, herrian kezka handia sortu zuela bai zubia eraisteak eta baita ere proposatu zubiaren estetikak, beste azterketa bat egin zezan. Orduan, baldintza zan nolabait paisaian integratutako diseinu berri bat, baino gaitasun hidraulikoa mantenduko lukena. Eta ura agentziak azterketa desberdinak egin ditu, denak maila estrukturalean, ez dira garatutako proiektuak, eta hau da, bi baldintzak betetzen dituen bakarra. Hau da, nolabait arkuaren beharrik ez du, baino arkurik gabe eta horrelako zabaleran, eta berriz diot, beraiek esandakoaren arabera, halabeharrez, bi zutabe fin beharko lituzke. Ikusten dezuen bezala, 3 bao edo 3 tableroko zubia litzake, eta 2 zutabe izango lituzke. Eta hauek dira ondorioak. Tolosak duen uholde arriskua gutxitzeko soluzio egokienak proposatutakoak dira. Hau da, zubi berria ordezkatzea eta ezkerreko baranda errefortzua. Nahiarak ere aipatu du herrian bertan badaudela aukerak nolabait lurraldea jasangarrigoa egiteko, baino denbora behar duten aukerak dira. Asfalto asko dugu, eta asfaltotik badakizue, ura ez dula xurgatzen eta zuzenean ibaira doa, behar ditugu zoru iragazkor gehiago nolabait xurgatzeko, eta lehen lurraldeekin esaten gendu bezala herrian ere nolabait erortzen den ebi ur guzti hori, ez da din horren bizkor jun ibaira. Ura agentzia jarraitzen du pentsatzen soluziorik egokiena egungo proiektua dela, eta halaxe jasotzen du. Ura agentziak argitu du, berak nahiago duela, teknika hidraulikotik begiratuta hasierako aukera, bao bakarrekoa eta euskarririk ez duena egitea. Bigarren alternatiba, gaitasun hidrauliko txikiagoa du, baino helburua beteko luke. 2 zutabe ditu eta ikusten duzu erdian elebazio txiki bat. Eta behaiek esaten duten bezala, hori da, onura hidrauliko txikigoa izan da ere nolabait helburua beteko luke. Baino, importantea da esatea, ezkerrekoa da garatuta dagoen proiektu bat, eta hau berriz da nolabait soluzio estruktural bat. Ez dago garatuta eta ez dago nolabait bukaera nolakoa izango litzaken. Orduan, nire aldetik onaino. Nik hitza pasako diet edo galdera erantzunak, eta gero ni ere zerbait erantzun behar badet, baina nik hortik kanpo ezer gutxi, nik uste esan beharreko guztia esan dago. Azpimarratu ura agentziak eman dizkigun datuak emanda guretzat ezerrez egitea ez da aukera bat. Badakigu honekin ere Tolosa jarraituko dugula uholde arriskua izaten, baina printzipioz askoz ere txikigoa litzake. Orduan guk dugun arduratik edo ardurari helduta garbi dugu heldu behar diogula dugun ardura horri
eta nik enuken nahi hemendik urte batzuta, bolde handi bat egotea eta esatea bida, handuk erabakizun ezer ez egitea, azterketa tekniko eta zientifiko guzti kontrakoa esaten ziotenean. Orduan hau esan da, ni jetxiko naiz, eta gero beharrezko baldin bada, ez naiz izkutatuko eta erantzun beharreko guztia. Eskerrik asko.